Eibarrek komunikazio eta gardentasuna administrazio publikoetan jardunaldiaren bigarren edizioa hartu du joan den astean. Aurten ere asko izan dira bertan landutako gaiak, besteak beste komunikazio digitala, krisi komunikazioa, markairudia, webguneen irisgarritasuna, analitika digitala, gobernu ona, gardentasun aktibo eta pasiboa eta salaketa kanalak. Ekitaldia sektore publikoko komunikazio arloko eta administrazio publikoko profesionalei zuzendua zegoen, baita komunikazio instituzionalean eta marketinenean adituei, eta komunikazioko, kazetaritzako eta antzeko graduetako ikaslei ere. Informazioa etengabe isurtzen den garai batean bizi gara, eta gardentasuna edozein gizarte demokratikoaren funtsezko zutabe bihurtu da. Administrazio publikoen testuinguruan, gardentasuna ez da kontzeptu abstraktua bakarrik, herritarren eta haien gobernuen arteko konfiantza eraikitzen eta indartzen duen tresna da. Oiane Mateos kazetariak aurkeztutako ekitaldiaren helburua, administrazio publikoek komunikazio eta gardentasunaren alorrean duten eginkizuna ezagutaraztea eta erakunde publikoei arlo hauetan hobetzeko soluzioak proposatzea zen. Bi urte hauetan, gauza asko aldatu egin dira gure gizartean, eta neurri batean komunikatzeko moduak eta erremintak ere bai. Hala ere, administrazio publikoetatik eraginkortasunez eta gardentasunez komunikatzeko beharra eta ardura berdin mantendu behar da. Eibarko udalean edertu dakigu hori. Komunikazio korporatibo eta instituzionalean, marketing digitalean eta gobernu honean diharduten profesionalek emandako 6 hitzaldiek osatu zuten jardunaldiaren egitaragua. Miren Martiarena, Eusko Jaurlaritzako gobernu irekiko zuzendaria eta informazio publikoaren sarbiderako Euskal Batzordeko presidentearekin batera, Oskar Cortés, Maleni Arramendi, Jone Amonarriz, Arantxa Hernández, Iñaki Gorostiza, Goizeder Manotas eta Aritz Ugarte izan ziren hitzaldietan parte hartu zuten adituak. Amaitzeko islari guztiek osatutako mahai inguru bat egin zen, hitzaldietan zabaldutako ideia nagusiei buruzko azterketa eta hausnarketa egiteko. Jardunaldi osoa zuzenean jarraitu ahal izan zen streamingen bidez Eibarko Udalaren YouTube kanalean. Bertan jarraitzen dute ikusgai hitzaldi guztiek euskaraz zein gaztelaniaz.